apurtu beharrean erran edo. Nor bere larruan gozo. Etxe bat aurrekoen historiaren lekuko isila da, bide berrietara irekitzen dena. Bertakoen oroimenen, usainen eta oihartzunen zaindaria. Unibertso bat. Olatz Mitxelena idazle oihartzuarraren lehen ipuin liburu honen kosmosean ordea, gizakiaren zauriak, ezintasunak eta pitzadurak dira bizirik dirautenak. Olatz, zerbait trabatuko zaigu, eztarrian? Behar bada, bati baino gehiagori bai. Bueno, badutelako ipuinek alako iluntasunerako edo joera bat edo zauriak eta arrakalak bistaratzeko egoera bat agertzen dute eta behar bada, ez dira lixerik eta honekoak. Igartza sariari esker ondotako liburua, esan dugu ipuin liburu 10 ipuin batuko dira? Bai, izan dut joera tarteka edo ipuinen bat edo beste idazteko, baina egia esan inoiz ez nintzen jarria, serio, sakon, ipuin segida bat idazten eta igartzak ematen du aukera hori ez proiektua aurkeztu eta sarituz gero epe hori ematekoa, eta egia esan bultzada handia izan da, bestela gerora pentsatu izan dut uste, ez dakit jarriko tenintzateken, horrela ez, mailan, eserita, orduak pasa eta pasa, idazten. Zergaitik ipuinak, Olatz? Gustoko dute irakurtzeko bai, eta idazteko ere bai, eta idatzi ala gainera, gerotako mentzituago edo, uste dut neurrian ongi kabitzen naizela, eta joko ematen didala, esan nahi ditudanak esateko eta pixka bat jolasteko. Filosofian lizentziaduna, irakaslea zara, eta aurretik beste liburu bat eginda, baina itzulpena, kasu honetan, mentxa daukat filosofia amaitu gabea, Marina Garcesen liburu itzuli zenuen. Bai, eta justu garai berdintxuan edo izan zen, egia da, liburua idazteko pauso honek eta, kointzitu zuen pixkat aldaketak garai batean edo. Eta irakaskuntzan etentxo bat egin nuen garai horretan, eta bi bideak probatzeko apustu egin nuen, eta bi bideak etorri zitzaizkidan, eta alde batetik aritu nintzen ipuinak idazten, eta beste alde batetik, nuelako gogoa horretarako ere, filosofia liburu bat euskarara itzultzen. Literaturari buruz, hitz egingo dugu, liburuari buruz, filosofia apurtxu bat egingo dugu, beste lagun bat ere batuko zaigulako elkarrizketara, nor gonbidatu duzu eta nor etorriko da? Ainara Lasa gonbidatu dut, besteak beste, konplize izan dudalako ipuinak idazteko prozesu honetan, eta lujo bat izan da, eta oso eskertuta nago, eta bi konplize izan ditut, eta bakarra bat ekarri dut. Nahiago nukeen mutu, istripu bat eta mihia ardizardi ebakita, goiko Espainia lehertuta, ahoa desitxuratuta. Errukia izan behar badidaten, izan dadila benetakoa. Olatz esan nahi dena, eztarrian trabatuta geratzen denien, eta ezin denean esan. Bai, zenbat oihartzun egiten duen eraberian, esaten ez den horrek. Esaten ez dena, askotan pentsatu dudalako, esaten ez dena, baina badena eragiten diguna, azkanien gu garena ere deskribitzen duena, egiten ez duguna, ez da esaten ez duguna, edo ezin duguna atera. Apurtxu bat izango da, aria, liburu guztiak, ipuin guztiak lotzen dituena. Bai, etzen egia esan hasierako asmoa, baina gero idatzi ala, horixe atera zitzaidan, beraz hor barruan nonbait, banuen nik ere eta badut egia esan kezka hori, zenbateraino egiten duten mundua eta errealitatea eta gu geu, egiten ez ditugun, esaten ez ditugun, ikusten ez ditugun gauza horiek ere. Tituloa hortik etorriko da, titulo oso politxe da, Eskerrik asko, bai. Hasieran proiektuari beste izenburu bat jarri nion orokorragoa zen, pixkate islatzen zuen
neurri batean ipuinetan ere agertzen dena, ez? Bueno, harremanetan eta gure baitan eta sortzen diren min eta zauri horiek, baina, bueno, egia da ateratzen dela edo errepikatzen dela min bat edo zauri bat behin eta berriz, eta ipuinetako batean, forma hori hartu zuen, ez? Arrainezur forma hartu zuen isiltasun horrek, eta pentsatu nuen, hau bai, izenbururako egokia. Txikitasun hori oso handia dana. Harremanen artien sortzen dien, arrakala ikustezin horiek izango dira, lagun kuadrilla baten, bikote baten, egoera ezberdinak izango dira, baina, erabakigarriak izan daitezkenak, ezta? Bai, egia da, ez dago, ez dakit min edo trauma handirik eta edo oso berezirik uste denok bizi ditugun egoerak eta sentitzen ditugun min txiki hoiek direla ipuinetan agertzen direnak. Egia da, batek baino gehiago agian esan dit, minak bakarrik, ez ditugu minak bakarrik, baina min hoiek ere baita, eta askotan txikiak direlako agian, ez ditugu agertu nahi izaten, edo kosta egiten zaigu onartzea, edo esatea, edo gure buruari ere ikustea, eta nire asmoetako bat bazen, hoiei lekua ematea eta presentzia hori ematea, eta errealitatean min hauek ere baditugu, eta errealitateak edo gure munduak gogorra ere bada, eta hauek ere agertzen dira. Zauri txiki horiek, ezta? Bai. Horbana bihurtzen die, eta aurrera goez, baina zauri txiki horiek. Amarri ipuin labur. Bai. Oso laburtxuek? Bai. Eta bat galdetu egin dit, ia, kosta egin zaidan edo labur egitea, eta ez egia esan ni laburrean uste dut ongi moldatzen naizela. Izatekotan luzea, momentu zeintzat, luzeago aritzea kostako litzaidak gehiago, baina laburrean ongi moldatzen naiz. Eta gero ipuin bakoitza idazteko abiapuntua? Hasiera izan dela, hasierako idei hori izan dela esan dozu inoiz. Bai. Halere, ipuinek badute, sorpresa gordetan nolako izan da idazketa prozesu hori? Bai, idazle bati entzun nion, umeak piezekin egiten dituzten jolasoien antzera, pieza bat jarri eta beste bat jarri eta beste bat, eta zerbait sortzen dute, baina kalkulatu gabe aurretik edo jakin gabe nora iritsiko ziren, edo zer izango zen bukaeran sortutako, eta egia esan oso identifikatuta sentitu nintzen ni ere, izaten dute ideia orokor bat, kezka bat, edo, esan nahi dudan zerbait, baina batzuetan oso orokorra izaten da, eta hori buruan dudala, hasiera bat eman, nolabait, esaldi bat, irudi bat, eta horri jarraika osatzen dute historia, edo horrela joan dira behintzat 10 historia hauek, eta batean kontzienteki izan gabe ere, hasi, historiotxo bat edo giro bat deskribatzen, eta gero atera zait gaia. Nonbait barruan hor banuelako edo bueltaka banen milkilako. Gai ezberdinak, hori, ohikoa izan daiteke, ipuin liburu baten eta 10 ipuintxu gai ezberdinei buruz, baina ikuspuntu ezberdinak bai. Narraitzaile ezberdinak, pertsonai ezberdinak, bilatutako zer izan da? Bai, ikasketa prozesu handi bat izan da idaztea, egia esan, ipuin hauek idaztea, eta nolabait aritu naiz nire buruari ariketak edo erronkak jartzen edo laborategi moduan, lehenbiziko ipuinean adiez bi mundu ikuskera adierazi nahi nituen, eta hortaz bi ikuspegi diferentetatik kontatzen da zerbait. Urrengo batean ere 3 ahotsetara dago kontatuta, eta hori hasieratik pentsatu nuen, kontatuko dut orain historia, baina 3 ahotse ikusiko dira, eta ez bakarrik kontatzen den horretan, proba egin nahi izan dut baita ere, hizkuntza guztiaren bidez, nola kontatzen den, hizkuntzak ere ze forma hartzen duen, perspektiba ezberdin batetik hitz egiten denean. Estilo ezberdin hori, ikuspegi ezberdinez gain, estilo ezberdinetan idatzetako ipuinak izango direlako. Bai, eta kasu batzuetan ipuin berean korapilatzen dira estilo ezberdin horiek, eta beste batzuetan ipuin batetik bestera, ze batzuetan badagolako
katramila edo esaldi segida luze batzuk eta pixkat katramilatxoago doaz, eta beste batzuetan esaldi laburragoak eta argiagoak eta zorrotzagoak, eta beste ritmo bat hartzen du. Hori guztia, usainekin, gorputzekin, tarteka nazkarekin, tarteka, esan duguna, iluntasun horrekin, baina, humor ez dut esango, baina badabu, ironia fin bat bebai, momentu batzutan, hori guztia nahaztuta, ez da, lapik horretan. Bai, gustatu egiten zaite literaturan eta irakurtzeko eta idazteko ere bai, desatsegina den puntu hori, eta horri begiratzea, eta pixkat ezintasunei eta iluntasunei eta begiratzea, eta gogoa nuen, edo hala sentitu nuen, idazteko momentuak ere behar bada horrela harrapatu ninduelako, gorputza, ahal nuen presenten edukitzeko edo jartzeko ipuinetan, eta begirada entzumena behar bada ohikoagoak izaten dira edo erraxago sartzen ditugu, baina hori usaimena sartu dute, eta usaimena nazkarekin lotuta edo kiratxarekin lotuta, edo gustua ere ez, gustu txar horiek, eta era berean baita ere sentimenduetara eraman da nazka edo gorrotoa, inbidia, puntu iluntxu horiek. Maitasuna. Maitasuna ere bai, baina maitasunaren ze alde erakusten den, edo lagunen arteko harremanetan ere ze aldeetan jartzen den begirada, liburu bat gomendatzeko esan da, ez da erraz aukeratzea, baina Irene Pulladasen Puskak liburua aukeratu dut, ipuin liburua, ipuin bilduma, eta batetik Igel Argitaletxearen nahiko zalea naizelako, asko gustatzen zait egiten duten lana, eta idazle katalandar gazte honen lan argitaratzea horren erakusgarri. Eta bestetik liburua bera, batez ere horregatik, oso gozagarri egin zaidalako, badu humoretik asko, gaia badira sakonak ilunak tarteka, baina badu humore gaizto hori tarteka, gogorarazten didan asko gustatzen zaizkidan Ana Malagon, edo Santi Leonek erabiltzen duen humore hori batzutan. Eta kasu honetan hori, zenbait ipuin dira, ez oso luze, ez oso labur, eta batez ere hori, asko gozatu dut irakurle gisa, sorprensatu ematen duten noski, gauza asko, entretenigarri asko, literatura zaleontzat, eta oso gozagarri. Gai horiek izan ere, iruditu zai, benetan ondo pasatzeko liburua dela, ipuin bakoitza baduela zerbait, eta ez dakit bizipoza den, baina bai, bizipoza apur bat ere ematen duela. 10 ipuin esan dugu, eta abiapuntutik hasi, zure lehenengo liburua izan da, libururako sortutakoak izan dira, aurretik etorri dira, nolako izan da azkanien bilketa hori? Pare bat dira lehenago idatzitakoak, Bergarako idazle eskolan ibili nintzen, eta bukaerako proiektu modura edo idatzi behar izan genuen, eta hartan ere ipuin batzuk idatzi nituen, eta haietako bi kutxunak nituen, eta horiek sartu ditugu ipuin bilduman, baina bestela berriak izan dira orain bekari esker idatzitakoak. Eta gainera, arantzatxo bat edo neurri batean geratu zait, pixkat idazteko bulkada edo eman zidana, ipuin bat, abiapuntua izan zena, proiekturako aurkeztu nuen, eta momentu horretan barru-barrutik atera zitzaidan, baina gero bidea egin eta beste ipuinak idatzi ondoren ikusi dut eta ikusi dugu ingurukoekin ere, etzela hain egokia bilduman, etzela hain ongi kabitzen eta kanpora utzi dugu orduan. Eta izan da pixkat abiapuntua edo motiboa izan zen ipuin bat, kanpoan geratu dena, baina neurri batean hor dago era berean. Asmoe? Jarraitzia da? Olatz? Oso gustura aritu naiz, asko ikasi dut, eta gogoa badut jarraitzeko, eta gustatuko litzaidake ipuinak idazten jarraitzea bai. Esan dugulako, lehenengo liburua izan da. Aurretik itzulpen bat bai, filosofia liburu baten itzulpena, baina zeuk sortze lanetan ipuinak egin, lehenengo liburu hau oihartzuna izaten ari dana bai, eta geurartien komentatzen ari garana eta irakurtzen ari garana, ederra izango da hori bai. Oso, bai. Bai, ze lehenago zerbait idatzia banuen,
izan dut beti joera edo zaletasuna idaztekota, baina ez dut inoiz orain arte horrelain serio hartu, eta nire buruari ere galdetu nion, zergatik. Beka etorri zenean, momentu batean nire buruan ere sentitu nuen beldur bat, edo bertigo puntu bat, orain egin behar da, eta liburu oso bat aurkeztu behar dut. Baina egia esan, beldur horrek ez zidan asko iraun, ze segituan jarri nintzen, jarraitu nuen idazten, eta orduak eta pasatzen, eta orduan nire buruari galdetzen nion, eta orain arte zer? Zer gertatu zait horrela ez aritzeko. Eta horre egia esan, beste irakurketa batzuek eta tresnak eman dizkidate nire burua ulertzeko eta kokatzeko, eta ikusi dut ez, neurri batean, autoritate bat falta nuela, nire buruari eniola, ematen eniola aitortzen, idazten mailan orduak pasatzeko aukera hori. Aukera erreal bezala planteatzen ere ez nuelako kasik. Eta orduan igartzak edo bekak horretan asko lagundu dit, eta nire burua ulertzen, eta esan bezala bideo hori asko gustatu zait. Sorpresa elementu hori, olatz, badute ipuinek? Bai, azkenean nik uste dut, ateratzen zaigu jasotzen duguna gutxi gora bera, ez aldaeraren bat eta irakurtzen ditudanean ipuinak eta oso gustora irakurtzen ditut, eta gustatzen zaite kolpe, bukaeran kolpe, edo sorpresa, edo espero ez dugun zerbait agertzea, eta bai, horrela atera zaizkit niri ere. Ideia berritzaileak dakarrela liburuak irakurri dugu, kontrasalean bertan, egia da? Dinot, ikuspegi aldetik, esaten gabiltzena, gai ezberdinek, ikuspegi ezberdinek, baina honelako liburuekin, esan duzulako orain, zeure buruari, zergaitik egin hau? Beste abots bat, ezta? Eskaintzeko, eta irakurleok beste ikuspuntu batetik jasotzeko guztia. Bai, egia esan lujo handi bat da, hori entzutea, ez? Ahots bat edo ahots propio bat zabaldu dudala entzutea. Bai, ni saiatu naiz gauza batzuetan, ez? Eta adibidez hori gorputzarena banuen gogoa, ez? Gorputza sartzeko edo ikuspegia ere bizitzaren puntu ilunago edo desatseginago hoietan jartzeko, pixkat idealizazio eta mitoifikazio horiek hankaz gora jartzeko edo erakusteko ez horiek ez ditugu. Eta gero hizkuntzaren bidez ere, eta horre asko disfrutatu dut egia esan, hizkuntza guztiarekin esaten saiatu, ez? Ez bakarrik hitz kontatzen den horren, ze hitz erabiltzen den, esaldi egiteko modua edo, adjetibo gehiago edo gutxiago sartu edo ze adjetibo edo horre jolasean... Puntuazioa idazterako momentuan bai. Puntuazio, bai, hor, terdi jolasean eta erdi ariketan aritu naiz. Hala ere, pertsonaiak, esan duguna, giro ilun honetan eta euren minekin eta euren zauriekin, ez dira galtzaileak esango nuke, eta guztiek dute zirrikituren bat bai, gertatzen ari zaien guztiaren gainetik, aurrera egiteko, era batera edo bestera. Bai, zaila egiten zain diri ikuspegi hori hartzea nik idatzi dudan horrekiko, baina bai, baliteke, uste dut azkenean gure bizitzaren edo munduaren isla bat direla, idatzitako hiek eta noski bizitzen jarraitu beharra dugu, eta modu batean edo bestean biziraun egiten dugu, eta hortaz uste dute izango dela agian horren reflejoa edo ez, zera bateko galtzailerik edo ez dago ze jarraitu egiten du kontuak eta bizitzen ere jarraitu egiten dugu. Aurrera egin datozen distopiak datozela. Hoixe. Izango dute, ipuinen batzuk horretatik, baina hala ere, esan dakoe, distopia izan arren edo usaintzen dugun arren, aurrera, ez dago besterik. Bai, orain arte ere ez, eta duela ez gutxi, pasa ditugu distopia batzuk eta beste batzuk ere etorriko dira, eta, ez tekit, animaliok, gizakiok, badugu ezinbestean gaitasun hori aurrera egitekoa, moldatzekoa, kamaleoi bihurtzekoa, dauzkagun egoeretan edo bizi dugun giro honetan aldugun hobekien egiten saiatuko gara beti. Aipatuko nuke Federico Delicadoren Ikaro album ilustratua. Umezurtegi batean bizi den neska baten istorioa kontatzen du. Eta
amaierak ustekabean harrapatu ninduen, eta inozo sentitu nintzen, ustekabean harrapatu ninduelako, baina bai, idazleak eramaten zaitu berak nahi duen bidetik ustekabean harrapazaitzan bukaerak. Bueno, Groucho Marxen liburuak eta euskerara etorneita Patxiku Perurenak. Baina jartzen badira hortara ere, igual lotuko dute. Enpar Pinedan biografia biltzen duen liburu hor dago, Katxalin Minerrek idatzitako eta liburu hori ustet liburu eder badala. Norbaitek pentsa lezake, garai eta egoera gogorrak bizi izan zituela. Enparrek ordea, irribarre zabal batekin kontatzen du hori guztia, eta dramatismo apurrik gabe. Gogoratze hutsak garaiko indarra itzuliko balio bezala. Sorterria eta sortzelana konpartituko dituzue, segurazki. Ainara, lasa zengo duz? Oso ondo. Bueno, ipuinei buruz berbetan etortzeko, gure gonbidapena, baina purtsu bete olatzekin egoteko eta bere lanari buruz eta zerbait lanari buruz hausnarketa egiteko aprobetxatuko dugu. Jo, egia esango dizue kriston suertia oparia luxu bat, ez? Olatzen liburuan aitzakian hemen hirurok topatzia. Arrain ez zurra nola hartu duzu? Nola jaso duzu liburua? Ze sentsazio ipuinak irakurtzen? Niretzako ukendu bat izan da liburu hau. Olatzek, askotan komentatu izan dugu gure artean, baina azkenean bizitzaren parte da hori ere, gure min zauri hitzen artean dagoen espazio eta utxune hortan gertatzen dena ere bada, askotan aipatu izan dugu Sarriren poema hura ez diren gauzak ere badira eta, esaten ez dien gauza horiek ere existitzen dira eta geu gara. Eta geu gara, bai. Esaten gabiltz, apurtxu bete ipuin horietan, protagonistak igual geu izango gara bai, ezta? Bai. Geure egunerokue, geure minek, geure zauri, arrakala horiek, geure pentsamentu horiek. Bai, ukendua zentzu hortan esaten nun, azkenean nik uste dut pertsonai horietan zure burua topatzen dezunean, azkenean lasaitu puntu bat ere hartzen dezu, maiz gertatzen zaigu hau nahi bakarri gertatuko altzait, edo nioten naiz bakarra, edo hain normala ez dana, edo, eta azkenean hori partekatzen dezunean norbeak hartzen duen lasaitasun hori bea, sumatu eta askotan olatzen ipuinetan, eta ez ukendua zaurian ikuspuntutik bakarrik, ukendua baita ere zauri hoiei momentu batean bukaera fantastiko edo elementu hainez erreal horiek txertatze hortan ere parrasko indet, eta azkenean pixkat aurkia eta ifrentzua, hoxe da bizitza eta nik uste dute liburu hontan topa litekena. Lasaitasuna asko baloratzen duen pertsona bat, eta transfeminismoak une oro begiak irekitzen dizkiona. Poesiatik esango nuke edo hizkuntza poetikotik behintzat. Bertigoa, baina Milan Kunderak esaten zuen bezala, bertigoa da amildegira bultzatzen gaituen indar hori, baina aldi berean geldiarazten gaituen indar edo horrek sortzen duen sentsazio hori, eta hori sortzen dit. Gustora idatziko nuke zutabez osatutako liburu bat. Uste dut zutabeak direla oso formatu ona hausnarketa laburrak egiteko eta hausnarketen konkatenazio bat egiteko ere bai. Denbora, dirua eta egoa. Denak eta inorrez, baina igual gutxiegi baloratuta eta batez ere gaizki baloratuta dagoena da filosofia bera. Liburuak, kuaderno bat, lagunon batzuk. Eta gero, sortze lanak, ipuinak, zure sortze lanak bai, irudiei dagokienez, eta noski irudimena dute, sortzetik dute, artetik dute, baina nahi egindako ariketa, esan duguna, gorputza jarri nahi izan duzu, gorputza garrantzitsua zeuretzape bai, Ainara, eta ze garrantzitsua, emakume gorputza kasu honetan bai, emakume begietatik eta emakume ikuspuntutik kontatuta egotie, hartzailearentzat diot.
Bai, nik uste, ipuinetan esplizituki beste hainbat elementu, ez, usaimena kasu edo, baina, iruditzen zait gorputzaren habitat hori ipuinetan daola, eta azkenean, gorputzean gea intimidadean, gure gorputzarekin gea jendaurrean, gure emakume gorputzekin gea baita ere jendaurrean, hori modu jakin batea irakurria da. Orduan, nik uste dut gorputza esplizitoki agertzea eta gorputzan aldarri hori egitea oso politikoa dela, eraberean maila intimo edo pertsonalean gertatzen zaigun horren habitata gure gorputza delako, baina gorputz horrekin goazelako kalera ere. Orduan, iruditzen zait abia puntu itzela kasi denari buruz hitz egiteko. Irakasle esan dugu olatz, berrian zabiltz, arte ederretan lizentziatua, diseinu grafikoa, marketing berrian zabiltz, baina bai batak eta bai bestiek itzulpenei buruz ere hitz egin dugu, ze garrantzitsua, eskafandraren bueltan bibilizara, Ainara, ze garrantzitsua itzultzea, ezinbestekoak edo behintzet gure liburutegi pertsonalerako ezinbestekoak izango diren liburuak eta pentsamentuak eta garrantzia emotio horri guztiari bai, ezta? Bai, azkenean ikuspuntu feministatik eta kezkatzen gintuzten auzi batzuk kontutan hartuta eta sinestuta, klasiko batzuk euskaraz ere behar genituela ekin genion eskafandra bildumari, hainbat titulu ekarri ditugu euskarara, eta hor ez da gertatzen itzulpen bat bakarrik. Gertatzen da euskarara ekartzean esanai berriak hartzen ditula liburu horrek. Eta nik uste dut, bilduman zehar argitaratu ditugun liburutan hori gertatzen dela, eta orduan hizkuntzaren dimensioa edo itzulpenarena horre inungo garrantzirik kendu gabe noski ez dela nolabait eremu linguistikora edo gramatikalera edo, azkenean linguistikora bakarrik mugatzen, hizkuntza bat zeharkatzen duen momentutik, feminismoarentzat klasikoak izan dien hoiek hartzen dituztela esanahi berriak euskeran, ze azkenean testuinguru batean kokatzen dira, eta orduan testuinguru horretan hartzen ditu esanahi berriak. Orduan, euskerara alik eta gauza gehien ekartzea oso interesgarria eta beharrezkoa bai. Filosofatzeko? Bai, hori ari nintzen pentsatzen Ainarari entzun da, zei importantea, kasu honetan gure hizkuntzara ekartzea obra horiek, era berean, pentsamenduari berari ere zabaltzen zaizkiolako beste bide batzuk, ez da berdina hizkuntza batean edo bestean irakurtzea, eta gure begietatik behintzat, euskaraz obra horiek irakurtzeak, obrari berari ere, uste dut bidea zabaltzen diola eta pentsamenduari oro har zabaltzen dizkiola bideak. Ekarretako liburua, Utziazu bidea Isabel liburua da, Josean Sagastizabal idatzitakoa eta honen argitaletzea Albertania da. Gainera, liburu hau, Ostiral Zaila kolekzioan aurki dezakezue, hainbat liburuekin. Zertan datza liburu hau? Historian sartzeko, gutxi gora bera 1980 urtera hurbildu behar gara, baina historia ez da horrela izango. Gure protagonista, Juan Martín deitzen da, mutil gazte bat da, eta euskera ikasten ari da. Eta, klaro, gaur egun guk Irlandara joaten garen moduan, etxe batera joango da euskara praktikatzera. Baina, klaro, ez da etxe normal batera joango. Ez, inora ez. Mutil honek mendian galdutako baserri batera joango da. Eta, klaro, hango familia euskera apur bat, nola esan, euskera zerrau hitz egiten dute. Eta, klaro, Juan Martínek arazo txikiak edukiko ditu. Baina, hori liburuan zehar ikusiko duzue. Liburu hau niri pilo bat gustatu zait. Gainera, ikusi duzuenez, ez da oso liburu luzea, oso erraz irakurtzen da. Eta, klaro, gainera, komedia gustatzen bazaizue, pilo bat gustatuko zaizue. Eta espero dut gustatzea. Beraz, hurrengo bidera arte, agur! Oso gustora jasotzen ditugun liburuak eta saiakerak eta itzulpenak, baina gaur esan duguna eta bakoitzari berea
ipuin zale amorratu, neube bai, ze formatona gaur egunerako, esango nuke. Ipuin bat hartu, aipatu dugu gainera, ipuin laburrak eskaintzea izkigu olatzek liburuen bebai, gogoetarako ari bat dutenak, baina oso ezberdinak direnak, ze formatuna, ez da? Gaur egunerako off egiteko. Off egiteko eta on egoteko gertatzen ari den guztiari buruz. Bai, ni, bereziki ipuinzalia naiz eta egia esan azken urte hauetan, seguraski gehien irakurri dudan generoa izango da ipuinena, nire buruaren kontra inbarri izan dio dalako baita ere, ez detelako, amatasuna baita ere tarteko nahi beste denbora euki irakurtzeko, eta azkenean neurri horrek albidetu dit baita ere, pixka bat, dedikatu alizatea denboratxo bat, eta ez era bat hori ustea, eta olatzen ipuinak ere olaxe irakurri ditut, hasieratik lehenengo ipuinak irakurri nitunetik banekin horren liburu bat egongo zela, eta baitu, hementxe gaude. Konplizearen konplizitatea. Bai, eta ikaragarri eskertuta nagoz, hori pausoa izan zen, etxeko ez harago, nire lanak erakustea, eta kasu horretan Ainarari eta Marijo Teietxeari erakutsi nien neukana, eta animatu ninduten, eta konfiantza hori adierazi zidaten, eta ikaragarrizko poza izan zen, eta era berean, konfiantza hori nire buruaren gane sentitzea, eta horrek bidea egin du, eta oso eskertuta nago. Amatasun aipatu du, Ainarak, ni bigarren liburuari buruz galdetzen die intentzioa dagoen jarraitzeko, beste proiektu askoz gertuagokoak dituzunien. Bueno, ea nola txirik ordatzen diren bi proiektu horiek, egia da, hau badator, azkar, eta denbora, eta gorputza, eta gogoa horretara joango zaizkit, baina gogoa badut, era berean, lehen esan bezala, idazten jarraitzekoa, eta presari gabe eta eperi gabe, baina oso gustora sentitu naiz ipuinak idazten. Aukera ematen duelako arteak, orokorrean, izan hitzen bidez edo irudiaren bidez, norbere baitara begira jartzeko, beste ikuspegi batetik agian, era berean, barrura begiratze horretatik kanpokoari ere beste begi batzuekin begiratzeko, eta ukendua esan du lehen Ainarak, niri terapia ere etortzen zait, bai oso on egiten du. Garaiak, dramak eta komedian nahazten diren lan honetan, liburuaren egilea bera ere nahaztuta dago, bera baita protagonista. Etxeko istorio bat itiraka sortutako antzerki lan honek 2022ko Donostia Hiriko Kutxa literatura saria jaso zuen. Bigarren Mundu Gerran lekukotutako den fikziozko eleberri honek alde batetik Komet sarearen gorabeherak kontatzen ditu, eta bestetik Mattin gaztearenak. Umezurtza izanik, bere osaba mugalariarekin baztanera bizitzera doa, osabaren ibilerak bertatik bertara biziko ditu. Begeket glaziologoak jakin berri du, Txanflegon lekuan gorpu batzuk agertu direla, gutxienez bi. Eta ez da lasai geratuko harik eta Alpetatik Parisera Pirinioetatik igaroz, 3 garaitan jasotzen den istorio honen mutur guztiak lotu arte. Bururatu zait ipuinak ispiluak bezalakoak direla, neurri batean. Geure buruaren edo bizi dugun munduaren irudi bat islatzen dute. Batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago gustatzen zaigu ikusten duguna. Horrelakoetan begiak ixten ditugu edo orriak azkarrago pasa. Badira ispilu jolastiak, eta horiek parean dutena altuago, lodiago, lausoago, itxura aldatuta agertzen dute. Ipuinek ere hala egiten diote realitateari. Ertzatetik tira, beste bat puztu, antzaldatu eta barregarri utzi. Eta batzuetan puskatu egiten dira ispiluak, eta puska txiki bakoitzak agertzen du bere mundu zatia, bere angelu eta bere perspektibatik. Ipuinek ere ikuspegi ezberdinak erakusten dizkigute sarritan. Niri ispilu aurrean jarri eta arrainezurrak agertu zaizkit.